Txiritazaleak egunon Mila Frankan gaude, nun Caroline Philips eta Michel Duko bizi diren. 2003an bidaia deitu talde musikala sortu zuten. Jakin nahi izan dugu, zertan diren, zer nolako egitasmoak dauzkaten, taldearen 15. urte buruaren karietarat eta noski aipatuko dugu nolaz ez Michel Dukoren ibilbide musikala. Hori guztia aipagai egunko saioan, baina entzun dezagun berehala beraien musika sorta bat.
Bidaia osatu duzue, zergatik proposamen hori? Hasi ginen elgarrekin, behar bat dakizuen bezala, bikote bezala, Caroline Philips eta Michel Ducot gure izenekin, eta nahi genuen, ez dakit, gure forma musikala aldatu pixka bat, hartuz basu jole bat eta perku jole bat ere, beraz pentsatu dugu, litzatekela talde baten izena hartu. Bidaia guretzat nahiko nabari da, zenta gustatzen zaigu, espero dut entzuten dela gure musikan, gure sustraiako musikan nahastea munduko musikekin, beste folklorekin, eta beraz, espero dugu, gurekin bidaiatzen dela jende guzia. Egia da, zuen egoak dituzuela, zuk beraz Euskal Herrian dituzu, Estatu Batuetan, Amerikara zaitugu, sortzez. Niri aldetik, amuna, amatxi Greziakoa, eta beste aldetik amatxi Persiakoa, beraz, eta Michel, 100%. Badugu, biztan dena musikako kultura komuna, beraz, rock, piskat jazz, baina ritme blues ere, bereziki, bai. Musika gustatzen zaiguna, bada baitere mestiza, aurkitzen ditugun jadanik gaurko musikan, nebozu, world music erraiten den bezala, eta guk nahi genuen baitere parte hartu musika mundu hortan, eta baitere mestiza egitea gure euskal sustraiekin. Opa, Don Ibane! Bira bat duela 4 urte Tapia Territoriarekin Kanadan, Quebecen eta Kanadan, eta ohartu nahi izan, gure musika oso universala zela eta oso erreski onartua zela. Horregaitik euskal musika mundu zabaleko guainetan entzuna izan dadin, Resistentzia Madrilgo disketxearekin oian bere lehen diska plazaratzen du bidaiak. Euskal musikak ezagutzen duen getoa hautsi nahian. Ni sortu naiz ospitale ondoan, eta nire lehen urteak hemen pasatu ditut, noski, beti korrika, beti oinez, bat zutan bizikletez, baina beti oinez. Baduzu, esapidi biziki edera egiten duzu, hori zela pampa bat ziendako. Erran nuen bezala, beti oinez, beti abenturan, baso artean, baziren horretzen naiz ere astoak edo behiak, bai, la kampaina, erraten duen zara. Eta adibidez, ni hasi nintzen konservatorioa joaten, 8 urtekin. Netzat, aur begiekin urrun zen, Baionako katedrala ondoan zen. Hartzen nuen ere bizikleta eta zen distentzia handi bat egiteko. Eta la pampa hori zerkatu behar zen. Eta han ikasi zenuen beraz musika eskola hartan. Eta hasi ze instrumentuarekin ordean? Lehenik hasten ginen garaintan solfejoa bakarrik eta harmonia. Eta gero aukeratu behar zen tresna bat, niz nuen ideik. Eta nire amaren ametsa zen klarineta, zenta ezagutu zuen nire ama bere gazte zelarik, Faustin Bentaberri klarinetista famatua, eta bainan klarinete klasea bete-betea zen, ez zen posible sartzea, eta ondokoa zen saxoaren
saxoaren klasea, eta nitzat behatzi urtekin bakizu, bai, berdin zait, eta hasiko naiz saxo, eta gustatu zait, anitz, segidan, eta horrela saxoa ikasi nuen, nire lehen tresna. Eta gero bakarrik gitarra ikasi nuen, bai. Eta noski, haunitz jendekin ari zira, eta bat ere nolazez handietu balde, biek osatu baitzen duten egobi, lagun birekin gero, baina egobi zek zineten. Gara jontan, euskal munduan iraultza txiki bat. Etzen inoiz entzun hizkuntz hori, olako ritmoekin, olako perkusioekin eta guzti. Baina uste dut guretzat oso naturala zen. Eta zergatik ez, gu kantatzen genuen dantzaldietan adibidez, English faltsu hortan deitzen zen jaurt, bakizu, eta zergatik ez eskuaraz, gu batakigu eskuaraz, tekstu ederrak dira, Danielenak ederrak ziren, eta naturalki musikatu ditugu, eta izan ditugu gatazka txiki batzuk, ni bezalako gaur zahar batzuekin, baina gazteri osoa onartu du, eta bakizu nola, eta izan da izugarrizko arrakasta bat gara jontan. Egan duzun bizarrexe, pianoa utzirik, ez bazerturik, utzirik bidaiaren zat, baina zara betia, zer gaitik autu hori? Zergatik nahi genuen aurkitu sustrai, beste soinu bata, tradizionalagoa, aberetsa da musikako tresna bezala, zeren eta baduzu melodia, baina baitere burduia, eta gero adibidez, baduzu txakurra. Erraiten da, beraz, emaiten duzu kolpeak, eta kolpe horiek emaiten ditu, beraz, ritmoa. Hain zuzen, alboka baduzu ere bai, albokak eta flauta eta klarinete haiek dute emaiten ere bai, bidaiaren soinua, ez da? Eta gure alboka, eskolegiko ikurra orain, erran behar da, segurki ni konbintzitua naiz Arabiat, Ipar Afrikatik etorri zen, dura aspaldi, segurki. Baina, interesgarria da, eskolegian bakarrik forma hoekin atsematen da tresna hori. Eta eskotzen da oso poliki zarabetearekin, oso aberatsa da harmonikoki. Hori da alboka, hau da, bambuzko klarinete bat. Bai, oso polita, eta badu karakter berezi bat ematen du pixkat ekialdeko tresna batzuk badira antzekoak. Hori nola nik, erran nuen bezala, enaiz egiazko euskal folkloreko musikari bat, ez dut inoiz ikasi txistu edo txirula. Baina beti maite izan dut. Eta hauekin, hau da Irlandako flauta bat, tin whistle deitzen da, eta hauekin imitatzen dut pixka bat txirola euskaltasuna, adirazten dut hauekin. Irlandesei esker. Hori da. Mendia ez bataz, haizea burdinez, amaioren gira, Txurik belaunik abaino.
gorde burua. Agian galdu da aitaren etxea, baina pizturik da ezkutuan amaren xua. Kantari gaztei laguntza edo babesa ezakin nola egan genezake, baina eman nahi diezu eta besteak beste badugu Matien Lerisa. Zer dela kausa beraz, Michel? Lehenik entzunez bere abotsa, komentzitua nintzen, bai, merezi du benetan laguntza bat, eta bon, eta elgarrekin disko oso polit bat egin dugu, kantu batzuekin, eta espero dut, bide luze bat ukanen duela, bere abots ederrekin. Ezortzen nuen errobiren lana, bidaiarena, eta Michel ibilia zela hainbat musikarirekin, eta erreferentzia bada ere euskal musikanta kantuan. Lehen diskatea janien oizko kantuekin osatuik, eta nahi nien sorkuntzari buruz pauso bat eman, eta hori eta Micheli proposatu musika mailan elkarrekin zeite itia, eta hola izan gira. Eskertzen zaituztet, zenta musika sorta bat ere eta kantu bat eskainiko bai diguzue. Zein izanen da, beraz? Gaztena izeno, Daniel Landartek egindako hitzak. Ederki, zuei beraz. Piti gure etxea, bizi ginen gugiro gozoa, aitamek ere gazte denboran besta baitzuten usugogua. 16 urte egin orduko, baimena ukan ateratzeko, beti dutala entzun beharko, botoi ezan goizik sartzeko. Baitzeru bat baldin badago, nahi nuke sartu betiko, bainan bizian gazte naizeno, besta horotan naiz ibiliko. Geroztik beraz lagun bat eta, ibiltzen gara toki asko da, lagun behiak eginez bertan ikusten dugu mundua besta. Kantua maite hala berdantza, egiko bestaz besta gabiltza, gaztetasuna hori da giltza, pizten diguna pizten bihotza. Baitzeru bat baldin badago, nahi nuke sartu betiko, bizian gazte naizeno, besta horotan naiz ibiliko. Bidaia bukatu aintzin, bidaiako bi kidekin solastatu nahi nuke. Mathieu elkarrekin ikusi genuen, Sanori buruzko txigitan, erabat bestelako mundu bat zen. Niretzat da ritmotik heldu den musika bat, dantzatzeko musika bat, bai elektronika Sanorekin eta bai tradizionala folka edo ezakit mundu, world music delako musika hori bidaiarekin. Bersustraia du da dantza eta da ritmoa. Hori da pixkat Michelen berezitasuna, badakizki eta hartzen ditu kantu edo doinu zaharrak eta badakizki biziki ongi guneratzen eta da taldoren interes guztian niretzat da mendetako musika gaur egungo moldez jotzea. Eta orduan, beste ekarpen bat, zurea, Fred, perkusioak. Moi, je viens des musiques africaines. Et j'ai eu la chance de pas mal voyager ensuite et du coup d'ouvrir un petit peu les percussions. Du coup j'ai bossé les percussions du monde et c'est de là que je viens, des musiques du monde. Et
Et mon idée, voilà, et l'idée qu'avaient Michel et Caroline aussi dans le projet, c'est d'amener cette couleur tribale à cette musique-là. Berriz ere, mil esker benetan, alaia izan baita egunko txigita. Horrela bukatzen da adiskideak egunko saioa laster bat eginen dugulakoan nago, anartean ongi bizi, izan untxa, aio! Batasuna